20 urte bete dira Astra okupatu gendun egunetik. Gernike Astra da eta Astra Gernike da. Gaur, herri honetako 3 belaunaldi batu gara. Astrako bidiek alkartu gaitzuna. Bide honetan, jente asko hartu deu parte. Tarrasto handi zeitzi da bena. David, urte hau zuretzako da. Asko maite zaitzugu. 20 urte honei ospatzeko egitarau zabal bat dakargu. Datorren abendu osoan zier ospatzeko momentuak sortuko dugu. Elkarri ikusi, orainari buruz hausnartu eta etorkizuna eraikitzeko momentuak izango dira. Laster eukiko duzue ekintza guzti honein berri sare sozialetatik, baina batez be kaletik. Ze kaleak ere okupatu behar ditugu. 20 urtetan herri eta eskualde honek egin duen lana goraipatzeko unea heldu da. Ezin dugu herri saretu bat irudikatu urte guzti hauetan Gernikako gizarte eta kultur mugimendua elikatu daben beste bidelagunegaz akorde barik. Elkarte, talde, eragile eta nola ez. Trinkete antitxokoa, gure azal eta izanian dagoana. Kulparnaso, zein Iparragirre. Arro erakutsiko dugu soinuen daroaguna. Astrako filosofize. Jantzira egun sinisten dugun hori. 2025ko abenduen gauz. Ospakizun bat dekogu eurretik, eta hasikerako ilusio eta gogo berdinen. Mezu argi bat gauzenontzat eta etorriko direnentzat.